Seigarrengo urtea deu, beti bezala 11etan txupinazoa egiten deu, gero kalejiran herriko trikitilarikin da, kalejira egiten dugu auzoan zehar, eta gero ume jolasa kooperatibok antolatzen diteu, tokak helduntzako eta umentzako, gero jarri deu talde bat musika izateko, ba, aperitiboa hartzeko garaian musikatua bezala. Ondoren, osea, egite dugu bazkari, auzoko bazkaria eta herriko jendea ere etortzen da. Ondoren bingoa antolatzen deu. Gero daude Gaztezuloko hemen auzoan bertan daukagun elkarteak egiten ditu eskulanak antolatzen dituzte gazte, ume eta gaztentzako. Ondoren txoborro magoa daukagu eta bukatzeko Ziribulio Sound eta festai amaiera emateko zezenzuzko elegantea. Orain ikusten dut bazkaltzeko elkartu zatela, zenbat auzokide elkartu zate hemen? Ba, aurten iaz baino zerbait gutxiago, baino 140 bat lagun elkartu gera. Eta bazkaria prestatzen dute elkarteko o auzoko beste jendea, dena auzoko jendea da, eta bi paella handik prestatzen dituzte herrikontzako, eta aurten Ibarrako piparrak aurretikan eduki ditugu. Da egun bat, ba, oi, auzotar guztik elkartzeko eta ospatzeko gure eguna bezala, eta gustua ematen du, ba, bai helduk eta haur parte hartzea, gaina gaur eguraldi mundiala tokatu zaigu, eta holakotan, oraindik politagoa da. Gehien bat umentzako, goiz partea umentzako eta lotzen, herri, auzon herri, o, ume asko bai daude, eta gero, bueno, ba, pixkat bingoa ere da denontzako familin parte hartzeko ekintza bat ikuste dugu, denak oso ondo pasatzen dugu, eta gero, ba, bukatzeko, ba, musika, ba, pixkat denontzako, gehiago igual helduntzat behiratuta, baino, eta bukatzeko, ba, umei eta gazteei zezenzuzkoa asko gustatzen zaie, eta hoi ez, saiatu gea sartzen egitarauan, eta nik uste asmatu deula. Askueko festak, ba, nola, honea eta festak ez dian aiaten, ba, hemen beste festa bat egiten dugu aparte eta ondo pasatzen dugu ta. Gero egiten dugu hemen bingo toka eta bukatzeko gauen zezentzuzkoa eta bai ari gea bazkaltzen eta gero aparte de pipar batzuk ekartzizkiguen. Gaur goizen 11etan kalejira izan da. Gero burua bikini aritu gea eta orain maskuriakin ibiltzen jolasten.